Kaixo nere super txiki eta super familia, zer modu zaudete. Zergatik behar ditugun mugak txikitatik. Ustez bezala, mugak maitasunaren islada dira, eta asko aurkakoa pentsatzen dute. Gainera, hortan ze laguntzen diegu, babesten diegu, bidean laguntzen diegu eta struktura bat ematen diegu, bai? Jarrera moduan eta erabakiak hartzeko garaian ziurtasuna eta kontentzia eskaintzeko. Bost onura aipatuko izkizuet mugak jartzeko garaian. Lehenengoa, ziurtasuna ematen diegu, aurre ikusi iten ditugulako gauza, bai? Estruktura bat ematen diegu. Bigarrena, garapena eta autokontrolan laguntzen dute. Hirugarrena, errespetoa erakuste dute norberagan eta besteengan. Laugarrena, jarrera arriskutsu eta kaltegarrien prebentzioak izaten dira. Eta bosgarrena, erabakiak hartzeko argitasuna ematen dute, bai? Bultzatzen dituzte, egoera batean, ahalik eta erabaki hoberenak hartzea. Beraz, goazen eskaintzean muga egokiak gure txikiei eta maitasunaz gozatzea. Edozein zalantza nerekin harremanetan jarri. Benga, egun ederra izan.